armagintzaren historia landu izan dut 20. mendean, hanek esan duen moduan, eta horren barruan noski dago lehen mundu gerraren garaia. Orduan, kontua da nire horretan hasi nintzela gauza handirik jakin gabe. Esan dute armagintzan inguruan, eta orduan irakurtzen eta hasita, egia esan lan gutxi zegoen egin da Euskal Armagintzaren historiaren inguruan, liburu labur bat zegoen 70ko hamarkadan argitaratutako, eta hor, datu batzuk eta azalpen batzuk emateaz gain grafiko bat agertzen zen. Grafikoa erakutsiko dizuet, hau da. Grafikoa agertzen zen. Grafiko honetan, daukaguna da, hau, akatz bada, Eibarren zenbat arma egin ziren, 1882tik 1830 Gerra Zibila hasi arte. Orduan, grafikoan nahiko argi ikusten da, hor goranzko joera bat egon zela, 19. mendearen amaieratik aurrera eta 20. mendearen hasierako hamarkadetan, eta gero hor gailurra lortzen dela 1914 eta 1918 bitartean. Hau da, lehen mundu gerra izan zen urteetan. Eta hortik aurrera, gora bera handiekin, baina beranzko joera bat dago. Orduan, grafikoa dago, marra berdea dira guztirako datua, marra urdina dira arma laburrak, hau da pistolak eta errebolberrak, eta marra gorria arma luzeak eskopetak izango lirateke batez ere. Orduan, hau ikusita esan dugu, pistolak eta errebolberrak sartu ziren asko, hori da gehien saltzen dena, eta logikari jarraituta, esango nuke, gerretan armak saltzen direnez, lehen mundu gerra Espainia neutrala izan zen, odan Eibar herrialde neutral baten barruan egonik, armak saldu zizkien gerran ari ziren herrialdei eta gerra amaitu zanean, baina zen horren beste saltzen. Hor, amaituko litzateke itzaldia. Ezta? Salduta da dana. Hori da normalean jendeak esaten duena eta saltzen duena. Kontua da, ni hasi nintzanean dokumentuak eta begiratzen, hemen Eibarren udaleko artxiboan eta beste leku batzuetan, konturatzen nintzen hor, zeudela gertakizun batzuk eta grafiko honek ez zituenak oso ondo azaltzen. Eta nik ez neukan beste grafikorik. Ibili nintzen, grafiko bat azaltzen duena, justo tarte horretan ze gertatu zen, hilabete, hau da, ikusten duzuen ez hasieran beherakada bat dago. Beherakada hori noiz hasi zen, noiz amaitu zen, zergaitik hori dena jakiteko, agian informazio gehiago behar nuen. Orduan, nik hasiera baten lortu nuen edo erabili nuen informazioa kualitatiboa izan zen, hau da, jendeak idatzitako gauzak, udalean idatzitako gauzak, baina ez neukan daturik, eta gero beranduago eta gero erakutsiko dizuet datuak topatu nituen. Erdi kasualidades, baina topatu nituen. Orduan, zer da gaur azaldu nahi dizuedana? Lehenengo, nola iritsi ginen ona, hau da, hau, epe hori, gero gerran zer gertatu zen, zergaitik saldu zen horren beste, ez da horren simplea, azalpena behar du horrek, eta gero beherakada hori bai horrek ere behar du azalpen txiki bat. Orduan, saiatuko naiz, zehaztuta dagoen denboran dena azaltzen. Azalduko dudan gauza bakoitzeko egonik hitz egiten ordu erdi edo ordu bat. Gauza txiki bakoitzeko. Orduan hori saiatuko naiz hori ez egiten. Eta orduan, gauza batzuk agian ez ditut nahiko azalduko, baina gero azalpen gehiago behar badituzu edo, galdetu eta arazorik gabe sakonduko dut pixka bat. Orduan, normalean Nikolako hitzaldi bat ematen duan bakoitzan, olakoak askotan ez ditut, izaten dira laburragoak, baina beti azaldu behar izaten dut, Eibar non dagoen, zergaitik hemen egon zen armagintza, eta hori dena uste dut, Eibar non dagoen badakizuela zuek, hemen zaudetelako, ez da? Orduan, hau da, armagintza inguru honetan aspaldiko kontua da. Aspaldiko kontua da. Orduan, hemen agertzen zaizuen mapa honetan, da 16. eta 18. mendeen bitartean armagintzaz bizi ziren herriak. Zeintzuk ziren Euskal Herrian, eta ikusten duzuen bezala, horrez da Eibar bakarrik agertzen, beste herri batzuk ere agertzen dira. Batzuk zuzenean armak egiten, Eibarren kasuan edo Plantziaren kasuan edo Elgoibarren kasuan gertatzen zen bezala, Elorrion bertan, baina adibidez beste batzuk ez ziren armak egiteaz bizi, baina bai armak adibidez garraiatzeaz, edo armentzako behar ziren materialak egiteaz. Eta orduan berdez agertzen diren beste herriak horrekin lotzen ditugu gehiago. Armak norentzako eta zertarako. Garai horretan armak ia denak egiten ziren erregearen ejerzituentzako. Eskaria hortik zetorren eta hori egiten zen. Orduan, Eibarren 16., 17. eta 18. mendeetan batez ere, ehuneko ehunean, armak egin ziren gerrarako. Hori horrela izan zen. 19. mendean gauzak aldatuko dira. Hau ez daukate
argazki bat dago. Ez daukat oso, horrutziko dut tartean. Zergaitik aldatuko da hau. Zergaitik esan dute 19. mendera arte. 19. mendean gauza batzuk gertatuko dira Espainia mailan eta Euskal Herrian ere bai, gehienak ez oso positiboak, gerrak egon ziren, gerra zibilak bezala ezagutzen direnak, eta horietako batzuk nahiko famatua dira, ziur ikasi dituzuenak, karlista da dira. Karlista den intentsitate maila oso handia izan zen inguru honetan, eta azken karlista da amaitu zenean 1876an, Espainiako gobernuak esan zuen, agian ez zait komeni bultzatzea, industria bat, nire kontran jende militarki altzamendu bat eduki duena. Orduan, armak dauzkazu justo zure etxaiak ongo dien leku berberean. Orduan, karlista da amaituta, gobernuak utzi zion hemengo enpresei, gerrarako armak eskatzeari. Zer dira gerrako armak? Fusilak batez ere. Fusilak dira. Orduan, zer egin zuten hemengoek? Horren aurrean, pentsatuko dute, pentsatu edo hasiko dira, bestelako bezero batzuentzako armak gero eta gehiago egiten. Lehendik egiten zituzten batzuk, baina hori bihurtuko da euren jarduera nagusia. Egingo dituzte eizarako eskopetak, eta gero egingo dituzte jendeak nolabait segurtasun pertsonalerako erabiltzeko pistola eta revolver txikiak. Eta hori hasiko dira egiten, oso txikiak. Orduan, museoan egon bazarete badaude olako batzuk, eskuan hemen sartzen direnak, oso txikiak, poltsikoak eroatekoak. Orduan, horretan espezializatzen hasiko dira. Hasiera baten Espainian saltzen zuten, baina justo garai horretan gertatuko den gauza, bada ziur globalizazio hitza askotan entzun duzuela, gaur egungo testuinguruan, baina globalizazioaren hasieran 19. mendean hasiko da, trenbidea sortzerakoan, telegrafoa agertzen denean, elektrizitatea agertzen denean, eta orduan posible izango da atzerrian, edo atzerritarrekin kontaktua errezago ukitzeko eta baita bertan errezago saltzeko. Orduan, Eibarko armaginak hasiko dira gero eta gehiago atzerrian saltzen. Eta hau da, Eibarrek edukiko duen berezitasun bat. Normalean, Espainiar industria hartzen badugu orokorrean, bere ezaugarrietako bat izango da ez duela esportatzen. Ia eserrez. Ez duelako nahiko ondo eta merke ekoizten aldiz. Armagintzaren kasuan hori gertatuko da. Orduan hasiko dira, batez ere pistolak eta revolverrak atzerriak kopuru handietan saltzen. Eta orduan, Eibar bihurtuko da, leku bizi bat industriaren ikuspegitik, gero eta enpresa gehiago sortuko dira, baina Eibarrek eukiko duen berezitasun bat ja sartuta 20. mendearen hasieran, eta hau da, azaltzen ari naizena, da pistola hauek eta revolver hauek ez dituztela egingo enpresa handietan. Egingo dena izango da, enpresa txikien sare bat bezala osatu, eta orduan badaude enpresa batzuk handiagoak direnak, dauzkatenak armen diseinuak eta egiten dutena da, azpi kontratatua da beste enpresa batzuei, txikiagoi, tailer txikiei, eskatu piezak egiteko. Orduan, bati pistolaren zati bat, beste bati beste zati bat, beste bati beste zati bat, eta horrek egiten dutena da dena elkartu eta pistola osatu. Orduan, hau berezitasun bada, ze hori ohikoa zen eskopeten kasuan, bai Eibarren eta bai Europako beste leku batzuetan, baina pistolen kasuan normalean enpresa handi bat egoten zen pistolak egiten. Baina ez horren sakabanatuta. Horrek arazo batzuk ekarri zituen. Arazoetako bazan, enpresa tailer txiki horietako langileek eta jabeek ez zeukatela makina oso onik, eta orduan ezin zuten material oso sofistikatuak erabili, izan behar zen material ohikoak, ez oso onak, eurek gero landu ahal izateko, eurek zituzten makina sumeekin, eta orduan Eibarren gehien salduko diren armak izango dira atzerriko arma puntakoen imitazio merkeak. Hori da, hemengoek ingo dutena. Hartu Browning bat, dala momentu horretan 19. mendea amaieran eta 20. mendea hasieran dagoen pistolarik onenetakoa, eta hori kopiatu. Mekanismoa simpleagoak egin, eta horiek saldu merkatuan. Ulertu behar dugun gauza bat, eta horregaitik saltzen zen horren beste, da garai horretan zegoen armen kultura ez zela gaur egungoa. Gutxienez gaur egun hemen daukaguna. Pizkate parekotasun bat egiteko izango litzateke estatu batuetan daukatenaren antzekoa. Oda arma bat eroa eta normala zen, jendeak edonork, zuetako batek, ekoiko luke pistola txiki bat. Merkeak zielako. Izango zu, hau bitxia da, badauzkat, ez dut erakutsiko orain, gero denbora badaukagu eta nahi bauzu erakutsiko dizuet, baina 1916an Donostiatik Eibarrera etorri ziren mutil batzuk futbol talde baten, partidu bat jokatzeko, bertoko talde baten kontra, 16 urtekoa ziren, 17 urtekoa, zuen adinekoak, eta bati bururatu zitzaion pistola bat erostea.
Eta pistola begiratzen ari zirela, behitu ze pistola erosi doan eta bala bat zeukan barruan tiro egin zuen eta beste bati buruan bala bat. Eta hil egin zen. Olako gauzak gertatzen ziren. Orduan, pistola bat eukitzea nahiko ohikoa zen merkea zelako egun bateko soldata. Egun bateko soldata, pentsatu, 50 eurotan benetazko pistola bat erosteko aukera eukiko bazenu, edozein lekutan hemen. Orduan, hori zen zegoen kultura. Orduan, nahiko edatua zegoen, eta horrek arazoak ekartzen zituen egunerokotasunean, adibidez, edozein gatazka baldin bazegoen sindikatu baten eta enpresario baten artean, askotan tiroka amaitzen ziren, edo enpresarioen edo sindikatuen artean, etxaila zirenean, gaur egun jendea burrukatu egiten da agian, gara horretan edo nortzeukan pistola txiki bat poltsikoan, eta pistola txikiak, kalibre gutxikoak zaila zen pertsona bat hiltzea horrekin, baina posiblea zen. Orduan, hori da hemen dagoena. Zenbat enpresa zeuden hemen armak egiten zituztenak. Hau da 1914ko datu bat. 1914an, justo lehen mundu gerra hasi aurretik, Eibarren 24 enpresa zeuden errebolberrak egiten zituztenak, 16 enpresa pistolak egiten zituztenak, 6 enpresa denetarik egiten zutenak, 10 enpresa eskopetak. Hau da, 2000 eta 2100 langile. Gero bat zeuden burdin forja batzu edo burdin gintzan aritzen ziren enpresa txiki batzuk, baina ia dena armagintza zen, hori zen hemen egiten zen. 2400 langile, pentsatu familia bakoitza baldin badira 5, langile bakar batekin etxean, 10.000 dauzkagu, Eibarrek 11.000 biztanle zituen. Jende guztiak armagintzan egiten zuen lan. Eta pistolak, revolverrak eta eskopetak egiten. Baina hauek ez dira gerrarako armak. Ez dira gerrarako armak. Orduan lehen esan duan azalpen simplea, horrek ez du bat egiten honekin. Orduan, badago beste berezitasun bat, eta hau da gauzat konplexuagoa ez doan gehiagia azaldu nahi, baina olako enpresa txiki askoren pilak eta hauek multzoa handia hau elkar kontratatzen dituztena piezak eta horrek bauka izen bat, deitzen industria barrutiak eta horren inguruan teoria oso bat dago, eta euren ezaugarrietako bat da, denak dira enpresa ezberdinak ziren eta euren artean lehiatzen ziren, merkatu berdinetan. Baina aldi berean, gertatzen da, askotan, euren artean koordinatu egiten zirela, elkar laguntzan aritzen zirela eta proiektu komunak ere egiten zituztela. Orduan, ematen da kontraesan moduko bat, lehia eta elkar laguntza, holako lekuetan, eta Eibarren hori gertatuko da. Adibidez, zeintzu dira horien beste ezaugarri batzuk. Adibidez, Eibarren sindikatuek indarra handia eukiko dute. Zergaiti daukate indarra handia sindikatuek. Oraindik ez dagoenez oso mekanizatuta prozesua, lantegian ordanak makinak pieza berdin-berdinak egiten, pistola bat adibidez montatu behar zenean, hartu behar zen hemengo pieza bat, hemengo beste pieza bat, eta dana egokitu. Eta oraindik lantegiak ez ziren gai piezak berdinak egiteko. Orduan, langileak, montatzaileak, pertsona trebea izan behar zen, gaizena egokitzeko pieza bakoitza. Gaur egun, zeo zerkez badu funtzionatzen, pieza aldatzen dugu, eskatzen dugu pieza berri bat, agian denda baten, eta horrekin nahikoa da. Garai horretan ez zen posible hori. Orduan, boterea handia zeukan langile horrek. Berak esaten bazuen, ez dut montatuko, orduan dena gelditzen zen. Edo berak esaten bazuen, ordaindu pizka bat gehiago. Ez baduzu hau konpontzen, edo ez badugu nik nahi duan espadiazo ematen, hau ez da aurrera. Orduan, boterea handia eukiko dute sindikatuek hemen. Ekimen koordinazio horien edo elkar laguntza horren ondorio izango dira adibidez Armeria Eskola, 1913an. Armeria Eskola sortzen da, ikusten delako langileak, normalean langileek ikasten zutela euren lana, tailerretan txikitatik hasita, pur bat esperientziarekin ikasetan, baina ez zeukaten irakaskuntza formal bat, eta orduan langile trebatuagoak izateko pentsatu zen horretan, eta orduan hau izango da udalak langileekin eta enpresarioekin batera denen artean sortuko duten proiektu bat. Proba banku ofiziala ere, garai honetan ere sortuko dena, hau da, arma guztiak derrigorrez probatuta egon behar zirela eta funtzionamendua ziurtatuta egon, merkatu duratu aurretik, hori ere izango da gauza bat, eskakizun bat, langileek eta enpresario batzuk eta eskatzen zutena, lehen esan duan bezala, kalitateko txarreko armak egiten ziren, eta orduan batzutan ez zuten funtzionatzen, batzutan istripuak egoten ziren, orduan hori ez gertatzeko, ezinbestekoa zen erakunde bat egotea hori kontrolatzen zuena. Hori nahi izango, derrigorrez, hori izango da ere
gauza bat lortuko dena banku proba honekin, eta horre prozesu luzea izango da, baina horretan denek egingo dute lan ere bai, eta orduan, proiektu komunak aurrera matatzen, naiz eta euren artean lehian aritu. Lehen esan dut, gerrarako armak ez zirela egiten. Baten batek pentsa dezak, bueno, ejerzituetan errebolberrak edo pistolak eramaten dituzte. Kontua da, zenbatek eramaten dituzte pistolak eta errebolberrak. Garai horretan, ofizialek bakarrik. Soldadu normal batek, fusila zeukan, ez zuen pistolarik edo errebolberrik eraman behar. Orduan, eskaria, erosten ziren kopurak oso txikia ziren. Bai, egia da, Orbeak adibidez salduko dituela 19. mendearen amaieran zenbait errebolber ejerzituarentzako, eta 20. mendearen hasieran, Esperanza eta Ontzeta, zela berez jatorri Eibarko enpresa bat, baina gero Gernikara joango dena, berak ere egingo ditu ejerzituarentzako armak. Baina kopuru txikiak, hau da, enpresa batentzako bai, baina sektore osoarentzako esen nahikoa. Orduan, hau da, apur bat egoera. Orduan, urte hauetan, kontatu dudan honetan, hau da, esportatzen den garaian, hemen ikusten da, apur bat, datu hauetan nola gero eta gehiago saltzen egongo diren, eta ia dena, hau da, hauek errebolberrak dira. Ikusten duzuenez hemen amaieran, pistolak agertzen dira gorantza. Pistola automatikoa gaur ezagutzen ditugunak da produktu berri bat garai horretan. Errebolberra zen 19. mendean egiten zena, eta 20. mendearen hasieran hasiko dira pistolak egiten. Orduan, hau da, berez produktu berria da. Honek ekarriko duena izango da, Eibar bihurtza Europa mailan bigarren armagintzaren kasuan, bigarren gunerik garrantzitsuenean, ekoizpenaren, produkzioaren, kopuruaren aldetik. Garrantzitsuena da Lieja, hemen ikusten duzue Liejak zenbat ekoizten zuen, eta Eibar da hemen beltza dagoena, esen handiena, gero Birmingham eta San Etienne ziren besteak. Eta ikusten duzuen nola Eibar apurka-apurka gorantza doan, eta naiz eta gitxi gaiti den, bigarrena da, lehenengoa oso urrun dago, baina bigarrena da. Orduan, askunde handia dago, zentzu hortan. Hemen datu batzu ditugu ekoizpenarenak. Orduan, hau dira adibide batzuk, zelako armak egiten ziren Eibarren. Ikusten duzuenez, badaude batzuk nahiko txikiak zirenak, eta gero beste batzuk apur bat handiagoak. Hau dira lehenengo pistolak egingo direnak, eta hauek, revolverrak, eta hau da Star pistola. Star pistola, eta hau da, behiratzen badituzue libururen bat armei buruzkoa, pistolak eta revolverri buruzkoa, askotan agertzen da hau, eta pistola hau, forma honekin, eta ezaguarri dokin, gero hitzen gogut apur bat horri buruz, ezaguna da bi izenengatik. Bata da Ruby pistola, Ruby da marka bategaitik, baina baita ere ezagutzen da Eibar Type pistol bezala. Eibar ereduko pistola. Orduan, ezaguna da. Ez da ezaguna oso ona izateagaitik, baina bai ezaguna ezaugarri batzuk dituelako. Orduan, nolakoak egiten ziren. Hau da, lehen aipatu dudan pistola hori gazte horiek erositakoa, zen mota honetakoa. Deitzen da, hau da nahiko gauza bitxia, bitxikeri bat. Velodog pistola. Velodog dator bi hitzengatik. Velo, dala frantsesez bizikleta, eta dog, ingelesez txakurra. Orduan, zergatik deitzen dira velodog, hori ez zuten txirrindularien pistolak zirela. Hau da, jendea bizikleta zibiltzen zanean leku batetik bestera, ez kirola egiten, batzuetan txakurrak ibiltzen zira hortik aske edo basati, eta txirrindulariak erasoten zituzten, eta orduan, txakur bat etorri ezkero, txakurra tiro egiteko. Horretarako diseinatuta zeuden. Esan duan bezala, beste garai bazen, beste kultura bat, gaur egun hori astakeritzat hartuko genduk, ez da? Hemen eskopetak ere egiten ziren, hau da, Victor Sarasketaren enpresaren katalogo batetik ataratakoa, baina hemen dago beste arma bitxi bat, ez? Hau da, makil bat, bastoi bat izkutuan eskopeta bat zeukana, tiro egiteko. Hau gero debekatuta egongo da. Orduan, hau dira nik topatu nituen datu berriak, esan dudan bezala ez neukan daturik, baina erdi kasualidades egun baten garai honetako egunkari bat irakurtzen, behiratzen, beste arrazoi batzuengatik, topatu nuen Eibarko egunkaria bera zen La Voz de Gipuzkoa, esan Donostiako egunkari bat, 20. mendekoa, mende hasierakoa, eta hor, bazegoen korrespontsal bat Eibarren, ara bidaltzen zituena hemen gertatutako albisteak eta, Tomatze Txaluze izenekoa zen. Eta orduan hor, bapatean topatu nuen, egun baten, agertzen zela, hilabete honetan Eibarren egin dira
edo saldu dira, ez dakizen bat eskopeta mota honetakoak, ez dakizen bat eskopeta mota honetako, eta agertzen ziren datu guztiak. 8 arma mota, eta bakoitzetik zenbat saldu ziren. Etzan dut, bueno, hilabete honetan bakarrik izango da, ala ez. Eta bai, hilabetero agertzen zen, edo ia hilabetero, ez beti egun berean, horrek eskatu zuen nire aldetik lan nahiko handia begiratzen eguneroko egunkari guztiak, bai, egunez egun, ia noiz agertzen zen datu hori, eta informazio horrekin grafikoa hori nuen, berez datu gehiago dauzkat, 1912ko abendutik, 1919ko martxora arte daukagu. Hau da, hilabete zenbat saldu zen Eibarren. Orduan horrek aukera ematen zidan niri, zehatzago jakiteko gerra garaian ze gertatu zen, eta hobeto lotzeko nik beste iturri batzuetatik, garaikoek esandakoetatik lortutako informazioekin. Orduan, hemen oso ondo bereizten da, 3 epe daudela gerra garaian. Lehenengo epe bat, dala gutxi ora bera gerraz hasi zenetik, izan zela 1914ko abuztuan, gutxi ora maiatzer arte, 1915ko maiatzer arte, hor salmentak txikiagoa dira gerra horrekoak baino. Gero, baukagu epe bat gehiago saltzen dena, eta gero gerra amaituta gainbehera bat. Eta orduan hori da, ni asaltzen saiatu naizena orain arte, nire ikerketetan, eta zuek asalduko dizuedana gaur. Orduan, zer gertatu zen epe bakoitzan, zer gaitik gertatu zen hori. Orduan, lehenengo gauza da ulertu behar duzuena, da gerra baten hasiera beti dela krisi garai bat. Zer gaiti da gerra baten hasiera krisi garai bat? Gerra batek ekartzen duen gauza bat, da ez jakintasuna. Ez dakigu zer gertatuko den. Eta ekonomiarentzako gauzarik txarrena, da ez jakintasuna. Gaur egun, behin Trump daukau dela horatzean, Trump egiten ari dena, ez dakit entzun duzuen edo jarraitzen duzuen, berak hartzen dituen neurriak edo ari den neurriak kanpo merkataritzan inguruan, zergak igotzen ari dela, eta bar, eta horrek kaltea ekarri dio estatu batuetako ekonomiari, burtsa berantza doa, gelditu gabe. Zergaitik gertatzen da hori, berez neurri horiek txarrak direlako? Ez. Arazoa da berak, egun baten esaten duelako gauza bat, eta hurrengoan kontrakoa. Orduan ez dakite zer gertatuko den, zer egingo duen. Baldin badakit zergak altuak izango direla, horren arabera jokatuko dut. Baldin badakit zergak lehengoak bezalakoak izango direla, horren arabera jokatuko dut. Baina egun baten bada modu baten eta hurrengoan bestea eta hurrengoan atzera itzultzen banaiz, badaezpadan dirua ez dut mugituko. Eta orduan gerrek eragin berdina daukate. Ez dakigu zer gertatuko den, eta garai horretan zen Europako potentzia ekonomiko handienen arteko gerra bat. Sekulako arazoak sortuko dira. Oso zaila zen komunikatzea, oso zaila zen, adibidezuk, eta hori gertatuko zaila Eibarko ekoizle askori, enpresa askori, zuk saldu diezu ez dakizen bat arma Alemaniako enpresa bati, egin dela hilabete bat, kobratu behar dozu 2 hilabete barru, baina diru ez da etorriko, bankuen arteko harremanak eten direlako, inork ez dirutuelako ordainketak egiten, transferentziarik ez da egiten, orduan ez duzu kobratzen. Lehen, zuk pentsatzen zuena, kontratu bat lortuko dut hemen, ez, gerra den bitartean ez dago kontraturik. Eta orduan, bapatean, Eibarren sekulako langabezia sortuko da. Orduan, hau da, lehenengo gauza argi uki behar duguna. Gerra esen, jendea ez da egokitzen gerrara edo gerra egoera batera bapatean. Eta hilabetea dira, eta langabezia etorri zen. Eta kontua da, langabezia, garai horretan, langabezian, honezkero, ez zegoen diru laguntzari. Gaur egun langabezira basoaz eta egon bazara lanean aurretik, eskubidea daukazu, diru laguntza batzuk jasotzeko langabezia zauden bitartean. Garai horretan ez zegoen olakorik. Ez zegoen osasun publikorik, gaur ezagutzen dugun moduan. Orduan, ez zegoen olakorik. Orduan, langabezira basoaz ez daukazu dirurik. Eta jendea langileak bizizian nahiko ez du normalean. Orduan, badaukagu hemen, bapatean, Eibarren, ez dakitaturik daukadan hor, ez. Eibarren langabezi handia sortuko da, eta orduan horrek sortuko du ere udalaren ardura eta enpresen ardura. Zein da euren ardura? Euren ardura da, langabezia badago, azkenean jendeak Eibartik alde ingo du, beste leku batzuetara, beste enpresa batzuetara, beste industria batzuetara, alde ingo dute, langilerik gabe geldituko gara, eta gero gauzak normaltasunera iltziltzen direnean, ez dugu langilerik eukiko, eta orduan pobrezia etorriko da herriarentzat, gogoratu, langile ia denak, ari ziela armagintzan. Orduan, eurek saiatuko dira langileak hemen eusten. Neurriak hartzen langileak bertan gelditzeko. Orduan, zer egingo dute? Adibidez. Egingo da errepide bat.
Aginako auzora igotzeko errepidea, egingo da garai honetan, lana emoteko langilei, armaginei. Orduan, egingo da zerrenda bat, langabezia dauden langile guztiena, eta txandak egingo dira, eta orduan txandakatuko dira lanean, soldataren bat jasotzeko. Nork ordainduko du hori? Udalak. Ez dauka dirurik, baina, atarako du non baitetik. Argazki hau da errepidea zanekoa. Ari dira, umeak ere badaude eta langileak ibiltzen ziren errepidea egiten. Beste gauza bat egingo dena izango dauda, ez da bakarrik langilea, dira euren familiak. Nola egiten dugu familia hauek elikatzeko, orduan udalak antolatu zituen sukalde ekonomikoak bezala ezagutzen zira da. Sukalde batzuk udalak antolatuta, baskariak emateko langileen familiei, baskari merkeak, oso merkeak. Orduan hori egingo da, hori ziurtatzeko nolabait langileen familien mantenua denboraldi batez. Hori finantzatzeko dirua eskatuko da, edo bilduko da modu askotan. Hemen ez daukat ipinita, baina Bilbon antolatuko dira pilota partiduak dirua biltzeko, Ignacio Zuloagako parituko du, emango du bere kuadro bat sosketatua izan dadin eta dirua biltzeko, holako gauzak egingo dira. Dirua biltzeko, sukalde horiek ordaintzeko asmoarekin. Gero, udala ere, enpresarioekin batera eta izena esangutuko duzue, agian pertsona ez, Fermin Calbeton senadorearekin, Fermin Calbeton zen pertsona oso maitatua Ibarren, politikaria zen, baina asko lagundu zielako gauza asko lortzen, adibidez Armeria eskola eraikitzen eta bar, berak politikari ezaguna zen, kontaktu onak zituena, eta orduan beraren bitartez lortuko dute Guardia Zibilak Eibarko enpresentzako 16.000 revolver egiteko kontratu bat. Gero kontratu hori ez da beteko, egingo dira revolverrak, baina Guardia Zibilak ez ditu hartuko eta salduko dira gerran. Baina kontua da, berak lortuko dela hori eta horren bitartez lortuko da enpresa batzuetan lana, ukitzea langileentzako. Orduan, holako gauzak egingo dira, krisia dagoenean hori eusteko. Beste gauzat, beste bitxikeri bat, musika banda, bazegoen Eibarren oso famatua zen, Gipuzkoa osoan. Joaten ziren beste herrietara jotzen, baina zen banda, zengo du pribatu bat, armaginez osatuta. Zer gertatzen da, banda oso famatua da, banda langileak joaten badia beste herri batzuetara, banda ere desagertuko da. Orduan udalak municipalizatu zuen banda, publiko bihurtu eta bere babespean hartu. Horrelak gutxien nolait musikariak profesionalizatu zituen soldata publiko batekin. Holako gauzak egingo dira. Orduan hemen ere ikusten baduzue berrio daukagu elkar laguntza, enpresak, udala, langileak, denek egingo dute bat honetan. Adioz beste, dirua ere lortuko da, Casa del Pueblo eraikitzen ari ziren, eta orduan Ibarko sozialistak ari ziren eta sindikatuta ari ziren dirua biltzen, hori eraikitzeko, orduan diru hori ere utziko da gauza hauetako batzuk finantzatzeko, bilduta zeukaten diruaren zati bat. Orduan, hemen daukagu, orduan egoera zein da, Ibarren ez dira gerrarako armak egiten, eta gerra hasi denean krisi handia etorri da. Orduan, orain, zergaitik saldu zen horren beste. Orduan, horren beste saltzearen arrazoia lotuta dago lehen mundu gerraren ezaugarriekin. Lehen mundu gerra berezia izan zen zentzu askotan. Eta horrek azaltzen du zergaitik saldu ziren horren beste pistola eta horren beste revolver. Eskaria, ez da arma gehiago behar ziren, bai. Arma gehiago behar izan ziren, arma berriak ere agertuko dira. Kontua da, pistolak eta revolverrak eskatuko dira inoiz baino gehiago. Beste gerra batzuetan baino gehiago, aurretik egon ziren beste gerra batzuetan baino gehiago, eta geroago egongo diren beste gerra batzuetan baino gehiago ere bai. Orduan, ez da gerra hutsa izan zela edo gerra izan zela soilik, da gerra horrek ezaugarri berezi batzuk zituela. Lehenengo ezaugarri bat bereizten duena lehen mundu gerra aurreko gerretatik izan zen mobilizazio maila, hau da, ejerzituak oso handiak izan ziren. Normalean, bake garaian ejerzituek 1.000, 200.000 soldadu zituen. Eta ofizialak ere gutxi. Orduan, pistola eta revolver gutxi behar ziren. Zer gertatzen da, ja lehen mundu gerran sartzen garenean, milioiak direla soldaduak, ejerzito bakoitzan. Orduan, milioika soldadu, ofizialak ere askoz gehiago, pistola eta revolver gehiago behar dira. Horrek bakarrik matematikoki ekartzen du hazkunde bat. Baina gero badago beste ezaugarri bat. Bakizeo zer ikusi duzuela lehen mundu gerrari buruz, zerbait. Baina lehen mundu gerraren ezaugarrietako bat da trintxeren lubakietako gerra izan zela. Horrek zer esan nahi du? Modu oso simplean azalduko dizuet. Zergaitik iritsi zen egoera hori.
herrialde industrializatuek aurreko garaietan, aurreko hamarkadetan arma oso modernoak asmatu zituzten, baina normalean gerra denetan aritu ziren potentzia txikiagoen aurrean. Oda, teknologikoki atzeratuta zeuden herrialdeen kontra. Orain, herrialde aurreratuen arteko gerra bada, eta euren adibide txiki bat ipiniko dizuet. Antxinen kainoiak, tiro egiten zuten bakoitzean, mugitzen ziren, eta berriro pini behar ziren posizio berean, tiro egiteko berriro, leku berdinean asmatu nahi bazenuen. Ze gertatzen da, oin kainoiek daukatela sistema hidrauliko bat, eta orduan tiro egiten duten bakoitzean ez dira mugitzen, eta orduan aldozu tiro egin, eta tiro egin, eta tiro egin, eta tiro egin, leku inguru berdinera. Orduan, suntzitzeko gaitasuna askoz handiagoa da, askoz azkarragoa da, eta orduan soldaduak gerrara iritsi zirenean, bapatean kainoikadak erortzen eta erortzen eta erortzen inguru guztietatik, eta zein zuten, pala hartu eta zuloak egin, izkutatzeko. Eta hori egiten dute batzuk, besteek ere bai, eta azkenean sortzen joango dira trintxerak, oso luzeak, eta azkenean trintxera sistema oso luzea egingo da itxasotik Suitzaraino. Eta hor geldituko dira, eta gero hori gainditzea oso zaila izango da, ezekiten nola egin, ezekiten zelan lortu beste baten trintxera gainditzea. Lehenengo aldiz gerran hori gertatzen nahi zelako. Eta bitartean, saiatzen ziren bitartean, hildakoak eta hildakoak eta hildakoak. Horrekin batera, arma berriak asmatuko dira. Hegazkinak hasiko dira gerran erabiltzen, trintxeren arazoa gainditzeko tankeak asmatuko dira, ametraiadorak ere ziela gauza oso gutxienekoa ejertzituetan bihurtuko da asko ohikoagoa. Orduan, gertatuko den aldaketetako bada, eta horrek zerikusia dauka, soldadu mota berriak agertuko dira. Hau da, ametraiadora baten aritu behar den soldadu batek ezin du fusil bateroan. Deserosoa delako. Orduan, pistola edo revolverra. Tanken baten barruan dagoen soldadu batek ezin du fusil bateroan. Pistola edo revolverra. Hegazkin baten doan piloto batek ezin du fusil bateroan. Pistola ala revolverra. Orduan, eta gero, trintxera baten bazaude, trintxera baten gertatzen zen gauza bat, hau da, raid eta patrulla, gerran, normalean, lehen mundu gerran ikusten duguna da, eta pelikularen batero ikusten duzuen nola, irtetzen diren trintxeretatik soldadu pilo bat, eta joaten dira ametraiadoren kontra, eta hiltzen dituzte kopuru handietan, eta. Baina gerraren errealitatea egunero, esan hori. Egunerokotasuna zen, zure trintxeran zaude, ez duzu ikusten zure etxaia, eta saiatu behar zara jakiten zure etxaia nor dagoen. Eta ipini baditu alambradak tartean, baia mosten ditudan, eta bide bat egiten dudan, eta jakin nahi dut nortzu dauden aurrean, diren unitate honetakoak, alemanerrak diren, edo austriarrak diren, edo zer diren. Eta orduan, egiten zena asko ziren patrulla. Gauez irtetzen ziren, trintxeren tarte horretara, lokatzez betetako leku batera ilunpean, eta ebitzen ziren hori topatzen zuten baten bat, edo baitzen zuten soldaduren bat etxaia, gero interrogatzeko. Hori da gehien egiten zena. Eta orduan, gerra horretan, arrastak aibi behar zarenean, eta erabiltzen zutena batez ere ziren granadak, eta pistolak eta revolverrak. Eta fusilak ez, fusila deserosoa da. Eta tarte txiki baten bazaude, asko erosoagoa da, purrukatu behar bazara beste baten aurrean, hurbilean, eukitzea pistola bat 10 tirokoa, edo revolver bat 6 tirokoa, eta ez eukitzea fusil bat kargatu behar duzuna tiro, eta gainera horrelako luzera daukan. Trintxera baten erdian lokatzez beteta. Orduan, hori da gertatuko dena, eta orduan zer gertatuko da, horrek denak ekarriko duela soldadu normalek ere pistolak eta revolverrak erabiltzea. Soldadu arruntak hasiko dira ere erabiltzen, eta orduan hortik dator horren kopuru handiak eskatzea. Orduan ez da gerrak dakar arma gehiago behar izatea, soilik. Da, pistola eta revolver gehiago behar ziren, eta Ibarren, eta Euskal Herriko beste armagin gune batzuetan, pistolak eta revolverrak egiten ziren. Egin behar izan zen egokitu. Pistola bat gerra garaikoa estena, nork erosiko du, pertsona bat nahi duena poltsikoan eroan. Orduan izan behar da txikia. Eta ez ditu 9 tiro behar, 7rekin nahikoa da. Orduan txikiagoa ziren. Gero, gerrarako ze behar dira, 9 tirokoak, handiagoak. Egokitu behar duzu, pieza berriakin behar dira. Orduan, hor denbora bat behar izan zen egokitzeko hemen egiten ziren produktuak ejerzituek eskatzen zuten horretara. Orduan, hemen irudi batzuk ipini ditut, hau da tankeetako soldaduak ikusten duzue, eta hauek ametraiadora batekoa. Revolver batekin, hauek Britaniarrak dira, revolverra eramaten dute. Hauek dira, ibiltzen ziren patrulletan. Ikusten duzuenez, ez dira oso itxura militarrekoak,
baina bilatzen zutelako erosotasuna gero eraso horiek egiten zituztenean. Orduan, ikusten duzuen, denak errebolberrarekin, edo pistolarekin. Kontua da, denek ez zutela berdina nahi. Jakin ere, horrez berdintasunak egongo dira. Adibidez, Britainiarrek nahiago izango dituzte errebolberrak, eta frantziarrek nahiago izango dituzte pistolak. Italiarrak ere bai. Hor, ezberdintasunak egongo dira. Orduan, salmenten norabidea horren arabera aldatuko da. Nik adibidez, honi buruz asko gehiago jakiteko, egia esateko liburuetan hau ez da inoiz aipatzen. Lehen Mundu Gerrari buruzko liburu bat hartzen baduzue, historiari buruzkoa, beti agertzen dira tankeak, hegazkinak, ametralladorak, granadak, gazak, gaz pozoitsuak, olako gauzak agertzen dira. Pistolak eta rebolverak ez dira agertzen. Nola ikasi dut nik pixka bat gehiago honi buruz? Literaturarekin. Gerra ostean jende asko egin zituen autobiografiak, euren esperientziak kontatzen gerran eta hor bai agertzen dela. Egunerokotasunean nola erabiltzen zituzten pistolak eta errebolverrak. Pistola bat edo errebolverra nahi izatearen arrazoia, teknikoa da. Errebolverrak dauzkaban ezaugarri batzuk eta pistolak ezberdinak. Errebolver batek dauka normalean gogorragoa denez, mekanismoa simpleagoa denez, alditu eduki kalibre handiagoko munizioak. Eta orduan tiro potenteago aldu egin, eta gainera trabatzen bada apur bat eskuzalduzu giratu. Orduan, ziurragoa da, gogorragoa da, eta potentzia handiagoa dauka. Baina bala gutxiago. Aldiz, pistola batek mekanismo konplexuagoa dauka, orduan zikinkeriarekin eta trabatzea errezagoa da, baina tiro gehiago ditu. Orduan, horre bakoitzak bere gauza bat edo bestea lehen esten zuen, Britainiarrek errebolverrak bakarrik. Orduan, noiz hasi ziren saltzen. Hau da gauza bitxi bat. Hasieran, gobernuak, agian esaten dudan ez dago dena hor, ez kaso handiegirik ez egin horretara. Hasieran, Espainiako gobernuak gerra hasten denean esate dutena da guk ez dugu honetan sartu nahi, eta orduan hasiera baten debekatu ingo dute dozein pistola eta revolver eta arma saltzea Frantziari edo Britainia handiari edo beste edon hori. Hori egingo dute. Eta orduan erdi debekatuta egongo da, zailtasunak ipiniko dituzte mugetan, baina purka-purka hilabeteak pasatuta hasiko dira iristen hemengo enpresetara eskariak eta orduan hasiko dira saltzen. Baina salmentak izango dira apur bat noizbehinkakoak, oso puntualak, eta batzuk printzipioz ez dakit, horren errez ulertuko ez genituzken lekuetara, adibidez. Logikoa da esatea Frantziari salduko zaio, bertan dago, Erresuma Batuari salduko zaio, nahiko hurbil dago, baina Alemaniari saltzea konplikatua da. Egia esan hau, esen horren konplikatua izan hasierako hilabetetan. Badago beste herrialde bat gerran sartu zena aliatuekin batera, Italia izan zen, baina Italia sartuko da 1915ko apirilean. Orduan, hori gertatu arte, posiblea zen, armak bidaltzea, egingo dute postaz, Amazonen pakete bat izango balitz bezala. Biali Bartzelonara, Bartzelonatik itsasontziz Italiara, Genoara, Genoatik Suitzara eta Suitzatik Alemaniara. Orduan, olako salmentak egongo dira, baina paketetan, posta paketetan, eta kopuru, ez oso handiak, baina eurentzako eusteko aukera emango dietena, edo gutxenez lan apur bat egiteko. Gertatzen dena da, ingelesek eta frantziarrek hau badakitela, espioia dauzkate, eta eurentzako hau da, gerrako kontrabandoa. Hau da, ez diete usten, hau berez legez kanpokoa zen, nazioarteko zuzenbidean, baina eurek ez diete utziko herrialde neutralei Alemaniari armak saltzen. Orduan, harrapatu zuten adibidez itsasontzi bat Eibarko 600 errebolberrekin, hori Mediterraneoan, eta hori gertatuta gero, Bartzelonako enpresek esango dute, ja ez dugu bidaliko ezer Suitzara. Eta orduan hor komplikatuko da. Baina hori gertatzen denean, eta gero gerran hasita gero Italia, moztuko da bide hori. Baina ja, garai horretarako, frantziarrak jadanik hasi dira kontratuak egiten hemengo enpresekin, eta gero eta gehiago saltzen hasiko da. Orduan, zergaitik da horren ona Ibarrentzat egoera hau, armak saltzekoa, Frantzia hurbil dago, trenez alda joan, armak Baionara eramango dira,
Baionan bertan probatuak izango dira, salmenta guztiz bukatu egon aurretik, eta orduan, ara, gero, merkeak dira, lehen esan dugu zirela oso onak, baina Frantziarrentzako onargarriak. Britainiarrek arazo gehiago izango dituzte, eta helduko momentu bat esango dutela, ez ditugu nahi, Espainiako armarik ez dugu nahi. Oso txarrak dira eta gainera ez dira garaiz iristen. Hori izango dute, orbeari buruz. Baina Frantziarrek erosiko dituzte. Bi arma mota dira nagusiak. Bata da, Eibar, lehen esan dute, Rubi pistola, hau da. Hasiera baten, hau izango da, Gabilondo eta Urresti enpresak lortuko duen kontratu bat. Frantziarri esango da, hau da nik egiten duan pistola eta horiek ez dute, hau nahi dugu. Segertatzen, enpresa hori esela nahikoa, bera, horren beste pistola egiteko, eta hasiko da beste enpresa batzuei eskatzen laguntzeko. Hori ere ez da nahikoa izango, asko eskatzen nahi da, eta helduko da momentu bat, Eibarko enpresa guztiek egingo dutela modelo hori. Baina bakoitzak bere markarekin. Orduan, hemen daukagu, Rubi hau da, berez, jatorrizkoa zena, lehenengo kontratuarena, baina hau da Gernikan inzena, ikusten duzuenez, oso antzekoa da, hemen desberdintasuna da tiro kopurua. Eta hau da, Bonifazio Etxebarriak dala Star pistolak egiten zituen, egingo du Star pistola dala teknikoki ezberdina, baina olakoak ere egingo ditu kasu honetan Izarra markarekin. Ez ziren oso originalak izan izenarekin. Orduan, eta hau Arizmendi eta Goenaga enpresarena. Ikusten duzuenez, modelo berdina. Bere berezitasuna nagusiak dira bereizteko, hau, ikusten duzuenez, kurboa dela, hemen zuzena da, baina originalean, zau da kopia bat Brownien pistolena, originalena marraduna da, eta gero hau da seguroaren palanka, hori jatorrizkoan hemen zegoen, eta Eibarkoan hemen, eta hau simpleagoa zen erabiltzeko. Ez dauka beste gauza hondirik, baina materialak ez ziren horren onak, eta horrek ekarriko du euren erabilpenean batzutan zailtasunak egota. Beste zailtasun bat izango da, itxuraz berdinak izan arren, berez ez zirela berdinak. Orduan, zuek pentsatu soldadu bat zarete, Frantziar soldadu bat dagoela Belgikan burrukan, edo Frantzian edo Italian, eta golako pistola bat daukazula. Eta orduan, balak amaitu dira eta kargadore aldatu behar duzu. Eta igual, zuk daukazun pistola da, ez dakit, Gabilondo keindakoa, baina daukazun beste kargadorea da Bonifazio Etxeberriak keindakoa. Eta lehen esan dut ez egoela estandarizatuta. Orduan, sartzera zoaz eta ez da sartzen. Zergaitik, beste enpresa batekin duelako. Orduan, hori konpontzeko, eta ez duten hau. Ez hau da Esperanza Iunzeta eta ipintzen du EU hemen eta EU kargadorean bekaldean. Zuk jakiteko bat egingo dutela. Holako gauzak egin behar izan zituzten, arazoak zeuskatelako ekoizleekin. Hau dira revolverrak, egingo direnak. Orduan, zenbat arma saldu ziren? Eibarren bakarrik. 1.000.000 eta 500.000 gutxi gora bera. Hori Eibarren bakarrik. Gehitzen badugu Elgoibarren inzirenak, Gernikan inzirenak eta 2 milioira iriziko ginateke ziur. Asko dira. Pentsatu 11.000 biztanle zirela hemen. Ordan biztanle bakoitzeko kopuru handiak irtentzen zaizkigu. Batez ere Frantziari. Ikusten duzu Frantziari 1.000.000 bat inguru, eta beste herrialde batzuei ere bai, baina gutxiago. Orduan, gerra 1918rako nahiko argi zegoen gerra amaituko zela. Ez zegoen argi amaituko zela eta aliatuek irabaziko zutela, ez zegoen horren argi noiz. Zango zen 1918an, 19 edo gehian. Baina ja, fasea nahiko argi zegoen. Orduan, Eibarren hasiko dira, saiatuko dira aurre ikusten zer gertatuko den gerra ostean eta zer egin gerra amaitzen zenerako, ze argi zegoen gerra amaitzerakoan pistola eta revolverrak ez zirela horren beste salduko eta zerbait berria topatu beharko zela. Orduan, adibidez egon zen proiektu bat, eta ez dut asko sakonduko hau, baina Armeria Eskolako zuzendariak diseinatutakoa, Julian Etxeberriak, berak egin zuen proiektu bat, gerra ostean eskopetak egiteko lantegi bat egiteko. Lantegi handi bat, Eibarren eskopeten lantegiak txikiak ziren. Orduan, egin lantegi handi bat, enpresa herri osoa bertan sartuta egongo dena, enpresa denek langileak emango dituzte lantegi berri honetarako, eta egingo ditugu eizarako eskopetak, ez pistolak eta revolverak. Eta horrela, apurka-apurka hasiko gara
berregituratzen gure industria. Gertatzen dena proiektuak ez zuela harrera egin, batez ere enpresario handienek ez zeudelako ados. Orbea, GAC, batez ere Orbeak piso handia zeukan herrian, zien bertoko kazikeak, neurri baten, eta eurek esaten zuten, ez zuten sinistu proiektu honetan, eta orduan ez zuten lagundu, ez zuten akziorik erosi, eta orduan bertan berak gelditu zen. Baina dago, dirua eman zutenen zerrenda badago, eta langileek parte hartu zuten, jende ezagunak ere bai, abokatu batzuk, mediku batzuk eta bar, baita enpresa batzuk ere bai. Baina honek ez zuen aurrera egin. Orduan, bueno, zer gerraren inguruko zera ondorio moduan, edo ideia nagusiak, Lehenengo, gerra hasi zenean, gerraren inguruan dauzkago 3 erronka ezberdin, bata da hasierako krisia, gero gerrarako produktuak egitea, eta amaierakoa gerraren amaiera aurreikustea. 3 hauen artea, 3 hauetan denetan ikusten da Eibarko industriaren egiturak, hori enpresa txikiak, elkar laguntza egoteak, leia hori denak, lagundu inzuela horretarako hobeto egokitzen. Gai izan ziren egokitzen krisiaren garaian, gai izan ziren egokitzen eskaria asko onditu zenean, eta saiatu ziren, naiz eta proiektu horrek arrakastarik ez izan, baina gero gai izango dira egokitzen gerra ostean ere bai. Baina ez proiektu horretan, baina bai beste bide batetik. Zergaitik, langileak trebatuak zirelako, orduan hori garrantzitsua da, gai ziren produktu horiek egiteko, egon zelako politikarien, gauza garrantzitsu bat ez dudan aipatu, da udalak demokratikoagoak zirela aurreko garaietan baino, ez demokratikoak, baina bai apur bat gehiago. Orduan, langileen zinegotziak ziren edo langileak edo enpresarioak. Eta orduan, udalak nolabait euren alde egitea eta industriaren alde egitea lortzea errezagoa zen. Bertan erabakitzen zirelako gauzak. Faltase jakitea zenbat diru irabazi zen, hori ez dakit oraindik, baina, posible da hori asmatzea. Orduan, gerra ostean zer gertatu zen? Krisi larria, greba handi bat, arazo nahiko larriak Eibarren, gerra ostean, armagintzaretzako argi zegoen etorkizuna iluna zela, arrazoi ezberdinengatik, baina Europa Eibarren egindako pistolaz beteta daude biltegiak, orduan, inork ez du nahi izango olako pistola gehiago, pistola txiki eta merke asko daude merkatuan, gero herrialdeak hasiko dira euren mugak izten gerra ostean euren industria berreskuratzeko, eta horrek zaildu ingo du gauza, eta gero, Espainiako gobernuak 1920an aterako du lege bat, asko oztopatuko duela pistolen salmenta. Lehen esan dizuet, edonork zeukala bat gainean, orduan, atentatu pilo bat zegoen, arazo handiak, hilketak, eta hori mugatzeko lege bat aterako da, eta adibidez pistola bakoitzak nortasun agiri bat bezala zeukan, nan moduko bat. Jakin behar zen nor zen eroslea, nor zen jabea, saldu eskero informatu behar zen horretaz, orduan oso kontrolatuta egongo da, eta zaila izango da Espainian bertan ere saltzea. Orduan, horren aurrean, enpresak hasiko dira beste produktu batzuk egiten. Adibidez, greban egondako langile batzuk sortuko dituzte enpresak kooperatiba bat bezala. Hori izango da Alfaren sorrera, Alfa hasieran errebolberrak egiten hasiko da, baina gero aldatuko dute eta hasiko dira josteko makinak egiten. GAC, Orbea edo BH hasiko dira, armak egiten zituzten bitartean, hasiko dira bizikletak egiten. Armak ez dituzte guztiz abandonatuko, baina hasiko dira bizikletak egiten. Zalako produktu bat Espainian esena egiten, eta nolabait merkatua zeukana. Beste enpresa batek adibidez garapagailuak eta lako produktuak egingo ditu. Gaur egun ere existitzen dira manufakturas el casco. Kafe makinak. Batzuk dira armagintzan aritutako enpresak, hartzen direna beste produktu batzuk egiten, eta beste batzuk dira sortu berriak, baina aprobetxatzen dutenak langile entrebakuntza maila. Aldiz, enpresa batzuk saiatuko dira armako beak egiten. Esperientzia handia hartu dute gerran, frantziarrek eta eskatzen zuten kalitate minimo bat, hobetu dute euren gaitasuna, eta orduan hasiko dira kalitate honeko pistolak eta revolverrak egiten, batez pistolak. Star izango da Eibarko enpresa, Guardia Zibilaren pistolak ingo dituena, eta Ejerzitoarenak Gerra Zibilaren ostean, eta Gernikako Esperanza eta Unzeta, gero Unzeta izango dena, eta Astra pistolak egiten zituena, egiten zuen Ejerzitoarentzako. Eta beste herrialde batzuetako Ejerzitokoentzako ere bai. Eta batzuk egingo dutena izango da ere, merkatu berriak bilatu. Adibidez,
30ko hamarkadan, salmenta handiak egingo dira Txinara. Eta pistola berezi bat diseinatuko da Txinan saltzeko. Hemen dituzue, hau da, Txinarako izena, eta hemen dituzue Ibarren egiten ziren bestelako produktu batzuk, eta gero egingo diren bestelako produktu batzuk. Eta hau izango litzateke guztia.